2002an hasi nintzen irakaskuntza kooperatiba baten lanean, eta hasiera guztietan modura erronka gogorra izan zen. Une oro sentitu nuen babes handi bat, eta esan dezaket esperientzia ona izan zela. Eta gerora guraso moduan ere banaiz, kooperatibako kide, bazkide erabiltzaile moduan gurutzea ikastolan. Bai, ni hasi nintzenetik ona aldaketa somatu dut. 2002an irakaskuntza kooperatibetan, zuzendaritza postuetan, emakumeen presentzia txikia zen, eta gaur egun esango nuke ez parekoa, baina asko ugaritu dela emakumeen presentzia ardura postuetan. Eta alde horretatik kooperatibetan parte hartzea ardatz bat izanik, uste dut horrek ere laguntzen duela emakume eta gizonen arteko parekidetasun horren helburuak lortzeko. Nik nagusiki bi erronka aipatuko nituzke. Alde batetik, gure danon lanaren zaintza lana egiten duten, jantokiko eta garbitasuneko langileak oraindik ere, esango nuke emakume aurpegia dutela, eta iruditzen zait badirela bi esparru balioan jarri behar direnak duten garrantziagatik, eta hor uste dut urratsak eman behar ditugula gizonen presentzia areagotzeko. Eta gero bestetik, gaur egun berdintasun planak dekretu bidez arautzen dira, eta uste dut horrek ere urrats garrantzitsua ekarriko duela berdintasun edo parekidetasunaren bidean horiek diseinatu eta ezartzen badira gure irakaskuntza kooperatibetan.